Atxaldion denei, eskertzen dizuegu gaurko deialdira etorri izena. Joan den hortzirelian Nafarroko auzitegiak publiko egin zuen gure kontrako epaia. Gaurko deialdian honi buruzko balorazioa zuekin partekatuko dugu. Epaiak argi ilun aunitz ditu. Alde batetik, sententziak Palazio de Arostegia SM eta fiskaltzak gure gain paratu nahi zuten akusaziorik larriena baztertu du, talde kriminal baten parte izatea. Zentzu hontan, oraingoz, absoluzioa lortu dugu. Honekin, 7 herritar kartzela zigorraren mamuaz libratzeaz gain, Euskal Herriko antolakuntza demokratikoaren eta desobedientzia zibilaren kriminalizazioa saiestu dugu. Baita etorkizuneko borroketan aurrekari arriskutsu honek ekarriko lituzkeen zigortzen neurri larriak ere. Beraz, herri mugimenduetatik gaur badugu zer ospatu. Bertze behin ere, fiskalaren laguntza izugarria izan badute ere, haien joko zelaian arrakala sortzea lortu dugu. Sententzia hau mobilizaziorik gabe ez zen lortu izanen. Borrokatzeak eta protestak balio duela berresten dugu beraz. Ondar urteko elkartasun uholdeak sententzia honetan bere biziko garrantzia izan duela argi dugu, eta borrokatzeak merezi duela erakutsi dugu. Bertzetik, epaiak alde batera utzi du Palazio de Arostegia SM-ek gure gain ezarri nahi zuen bizi osorako zigor ekonomikoa. Behin eta berriz errepikatu dugu Arostegiko proiektua ez dagoela geldi, guk obra momentu puntual batean gelditzea lortu bertzerik ez dugula egin, eta epai honek hori berresten du. Beraz, enpresari gure sakeletik 53 milioiak lortzeko bidea etsi diogu. Enpresa honek aspalditik erakutsi du herritarren kriminalizazioaren bitartez bere helburua diru publikoa eskuratzeko bidea egitea dela eta kasu honetan berriz ere herritarren indarrari esker traba bat aurkitu du. Ahatik, kasu honetan absoluzioa da epai justu bakarra. Euskal Herrian, historikoki errepresioa pairatzea normalizatzera ailegatu bagara ere, edozein zigor neurri gabekoa da. Gainera, jakinik espekulatzaileak eta beren laguntzaile diren Nafarroko gobernua eta hau sostengatzen duten alderdi politikoek ez dutela inolako ondoriorik jaso, Arostegiko auzian erantzule zuzenak izanik ere. Prozesu guzti hau barrabaskeria galanta izaten nahi da. Denen lurra defendatzeagatik, bortxa eta derrigortze delituengatik kondenatzea, 1000 euroko kalte ordain eta 322.000 euroko isuna pagatzera kondenatzea ez da bidezkoa, ez da onargarria ere. Gogora ekarri nahi dugu, 4 urte luze daramazkigula gure bizitza kolokan, gure gorputzetan bide judizialaren bortizkeria sufritzen eta oraindik denbora dezente pasatzen ahal dela ondarrepaia irmoa izan hartio. Ez da bidezkoa makroproiektu espekulatzaileak inposatzen dituztenek, 100 urteko zuhaitzak botatzen dituztenek, errekak eta bazterrak hondatzen dituztenek, inolako ondoriorik jaso ez, eta guk momentu batez sarraskiak geldiarazi izanagatik zigorrak pairatu behar izatea. Argi erran nahi dugu, desobedientzia zibila ez da delitua. Aldi berean, ohartarazi nahi dugu epaia hau ez dela oraindik irmoa. Alde guztiek helegitea aurkezteko aukera izanen dugu, eta beraz, gaur egiten dugun balorazioa lehen instantziako epai honi buruzkoa da. Azpimarratu nahi dugu, gaur ez dugula bakarrik auzipetuen egoera baloratu nahi. Epai hau herri oso baten borroka baten testuinguruan ulertu behar da. Herri bezala erakutsi dugu badugula ospatzeko 11 arrazoi. Erresistentziaren indarra, auzolanaren balioa eta gure lurra defenditzearen zilegitasuna. Marea horia indartxo agertu da otsoaren nort zorrotzen aitzinean. Arostegiko borroka ez da soilik tokiko auzia, gure etorkizuna eta gure herriaren erabakitze eskubidea jokoan dago. Lortutakoa ez da kasualitatea. Herri mugimenduaren lanari, Euskal Herriko zein bertze herrialdeetako elkartasunari eta indarrari esker izan da. Mobilizazio maila ikaragarria izan da. Orain arte bezala, hemendik aitzinerat ere bide horretan segituko dugu. Horregatik, herritar guztiak berriz ere deitzen ditugu, heldu diren asteetan abiatuko dugun elkartasun kanpainan parte hartzera, bakoitzak alduen ekarpena eginez. Orain arte egin dugun bezala, errepresio ekonomikoari modu kolektiboan erantzunen diogu.
Aldi berean, berriz ere gogorarazi nahi dugu Aroztegiko UGEPA proiektua oraindik martxan dela, eta erantzulei behin betiko bertan bera uztea eskatzen diegu. Gaur, hemen bildurik berriz ere baieztatzen dugu gure konpromisua. Aroztegia geldituko dugu, eta gure herriaren alde segituko dugu lanean, tinko eta elkarrekin. Gora herri erresistentzia eta desobedientzia zibila! Aroztegia geldituko dugu! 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 Aroztegia geldituko dugu!